Pasatzen egiten Maria Cristinatik, kotxe bat sartu da, eta Carolina Juste hartzen da. Korrika, eta komuna jumarko zu? Hoi nuen, Jennifer Lawrenceen pelikula berria ikustea, gaur ataldien izangoa bere gala, premio Donostia emango jo be. Uste, sari hau eman dio ben pertsona gaztena dela. Zemate egikoitu Jennifer Lawrence. Ota ama, bost, hola. Hombre, sari bat emateko bastante goiz. Baita ere, Jennifer Lawrence da, Eta hori, hori ikusiko dugu behan pelikuli, eta gero ordu bitan dakeu prentsaurrekoa bertan ikusteko. Anatomia de un instante ikusten ongo naiz, baino nola ez da izen bat kapitulo dien, lau bost, azkeneko kapitulu ezingot ikusi, ze prentsaurrekoa jumerkot leku hartzea. Gaur jendez lepo ongoa. Hau da prentsako gunea, ez da bino, ze ontsa iriki bebe, lehele nahi nahi sartzen, mortxortzen. Eta hori, hemen otea jendie idazten, ego gauza egiten. Ez detena proba hau, zenik kafia eta usatzen. Baina hori. Eta prentsako hemen integia, hemen barruko leku guntan, hemen bi sala bezala daude, sala baten prentsako lekutea, eta bestien, ez dakit esan zeitean, sartu naiz, aurrek urtean sartu naiz ditut bideokor, baina, premiuek eta egoten hilenin, horri emateitu be speechek, ez? Premioa jasota gero, horreak jakutei eta deklarazio batuk emateko. Die My Love, Jennifer Lawrencena. Haure ondo, danak ondo, ezin da izen danak ondo doti. Hau ondo dago, ze kuriosu da zenekin zertazi guen, eta deskoloka egin dit. 4 tertziotan grabaute dago, angustia hori emateko, zen prepartoko pelikula bat da. Jennifer Lawrencek ume bat eukidu indala gutxi, indala hilebete eskaz batzuk, eta oin, ez da mentalki, ez da ondo, Robert Pattinsonekin bizi da, eta, egite dituen gauzak, ez dakebe zentzuik, eta batzutan, oso urrutiraino emate dituen movida hauek. Eta guztazan nola ibiltzeun sonidue, eta musikie, ze salan geunden, hemen kusalen ikusi dugu. Eta salan geunden, eta sekuleko sustuek hartzen genitun, zetanan lasai zeon, eta repente, pum! Eta volumen baten, sekuleko volumenien jartzitue golpiek eta musikie, agobia ite dizu, eta ez da sentitzen ondo, ez? Inkomo sentitzea. Eta hortan, asmade be, eta proba hau ehar bat emate jo, 7 bat emate jo tamaretik. Anatomia de un instante ikusi datenatik, 3 kapitulu ikusi ditut, laudie, onzetorren partek onena, baina, alde hartakun berdez, Jennifer Lawrence ikusi, eta gero azkar, bi fotokalak, así que fotokolien ea ikusteko aukera dakeun, eta gero, bera jungo beha, prentsaurrekoa. Golpien nola izen zan ikusi berri, laugarrengo kapitulun zetorren golpie beha, ez? Baina aurreko kapitulotan ikusi dugu, kapitulo bakoitzin personaje bat. Uste baino azkarro izan hau, oin beranua.
Bueno, plaira bajau naiz, ze... Bueno, enaken pelikulak eta... hori, bihar bukatzea ja zinemaldia, beste urte batez, aberrentzegean 100garrengoa. Bihar, seguruneik egingo dizue top txiki bat, aber ze pelikula gustatzen gehien, zein gutxien. Baina, bueno, gutxi gora bera badakizue, ze... ikusi baituzue bideoek jakingo zue zein dan gehien gustatzena, eta zein gutxien. Ze fondo eharrak eten hemen ez. Igual beti baja berko nun, honea grabatzen. La conspiración del cuervo oso makal, ez da interesau inungo momentuen, eta oso luzeintzat, eta hori ez dela orduta erdi duratzeu eskaz. Ba, bueno, bukadeu, eta bihar ja atzeneko gune. Venga, agur.